izango duzuen ikusgai. Bi abisu emango dizkie laguntzaileei eta hirugarrenean makinak kenduko ditu. Kanernikoan hasiko da bestea, hortxe ikusten denez, 60 hasiko da. Eta horretxe hasira apostua, hemendik gora, entzun berdenok bakarra.
Eta 8 duzue. Gaurko norgehiagoka. Josean Etxeberria Naparra Zibar. Josean Etxeberria 8 duzue. Lanak. Aurreratu zituen lan erditan edo Joseanek. Hemen txeduzue Morgainan. Baso Zabal. Azken Kanernikoan dago Jokin. Josean Etxeberriaren denbora gaurko lan honetan ordu bat 9 minutu eta 26 segundokoa. Eta Jokin, barruko aizkolatu eta barrulanetan azken berdian, Baso Zabal. Azken kolpetan, Jokin. Hortxe dago. Baso Zabalek ere, bere lanak, laizten jokatuko ditu. Eta hortxe bukatu, bere lanak. Leia, polita, lana luzea zaukaten, egitea dagokoan eta ikusi dizuet bezala. Zue, lesarkanak. Irabarreta, gaurko galtzailean, kiroltasunez, eskua eman ezen gabe, eta eskerrak eman, Jokin eta Joseanen aldetik, eta aurritu zugerak Joseanen, bat 14 Jokin Baso Zabalek. Esan